Azken asteotan, udal finanziazioaren auziak zentralitatea hartu du Euskal Herrian. Nafarroa, Bizkaia, Gipuzkoa zein Araban ere, naiz eta modu desberdinetan izan, funtzean oinarrizkoa eta sakonekoa den arazo bat ari da agerian geratzen. Udalen finanziazioa. Behar bada, batzuen interes politiko zehaztengatik, gaiak indar gehiago hartu du Gipuzkoan. Batez ere, Bilduren desgaste politikoa bilatu nahi izan dutelako. Eusko Alderdi Jeltzaleak, Partio Sozialista Obrero Espainolek eta Partio Popularrak. Baina udalen finantziazioaren arazoak Euskal Herriko udal guztiei eragiten die aspalditik. Modu baten edo bestean, oraingo egoera kaskarra, urteetan indarrean egon den eredu txarraren erentzia da. Udalak, egiturak eta instituzionalaren azken terminal bilakatu dituzte. Herritarrei zerbitzua emateko baliabiderik gabe utzi ditu gaur egungo udalen finantziaziorako ereduak. Bizi dugun krisi ekonomikoa eta orokorrean instituzioetan pairatzen den egoera ekonomiko eskasak azalarazi du arazoa orain. Baina ez da oraingo kontua. Egiturazko krisi baten aurrean gaude. Finantziazio ereduak ez du balio, porrot egin du eta aurrera begira eredu aldaketa derrigorrezkoa da. Beste instituzio batzuk dituzten zerga bilketa eskumen eta ahalmenaren arabera zehazten da udalen finantziazioa. Ondoren, banaketarako irizpideek ere ez dute herrien benetako premiarik kontutan hartzen. Euskal Herritarroi inposatu zaigun marko politiko eta juridikoak ez du gure udalerrien beharrak azatzeko balio. Udaletan bizi dugun egoera marko politiko eta juridikoaren agorpenaren sintoma gordin bat besterik ez da. Urteetan zehar garatu den eredu honek prekarietatera eta privatizazioaren atzaparretara bideratzen ditu udalak. Beraz, batetik krisiak berak gure udalen egoera larriagotu egin du, eta bestetik alderdi politiko jakin batzuen eredu negargarriaren erentziak egoera larri honetan lagundu dute. Eusko Alderdi Jeltzalea, Partio Sozialista Obrero Espainol eta Unión del Pueblo Navarroren kudeaketa eskazaren ondorioz, despilfarroan oinarritutako kudeaketa, azpiegitura erraldoien alde eginez, diru xauketa bultzatuz, kasu askotan instituzioak dirurik gabe utziz, publikotasunaren kontra eta privatizazioaren alde, hau izan da alderdi hauen eredua eta justu eredu honek gure udalak egoera larri honetara ekarri ditu. Honekin batera, beste elementu bat azpimarratu behar dugu. Azken urte hauetan, udaletan, hainbat eta hainbat zerbitzuren bikoizketak eman dira. Alegia, beste instituzioen eskumenak hartu behar izan ditugu gure gain. Finantziazio iraunkorrerako baliabederik gabe gainera kasu askotan. Honek guztiak, eskumenen anabazaz gain, finantziazio egonkortasunik eza ekarri du denboraren joanean. Beraz, bizidugun egoera larri hau, ez da ustekabean eta alabeharrez etorritako arazo bat. Eredu oker batek sortutako arazo estruktural bat baizik. Arazo honen sortzaileek izen abizenak dituzte, eta horiek gaur eguneko finantza eredu sortu eta bere horretan mantendu duten alderdia dira. Partio Sozialista Obrero Espainol, Partio Popular, Unión del Pueblo Navarro eta PNV hain zuzen ere. Alderdi hauen gerizpean aritu diren Eudel eta Federazio Navarra de Municipios erakundeek ere, ez dute urratzik eman egoera hau ekiditeko. Beren funtzio nagusiena udalen autonomia defendatzea dela esan arren. Halere, ez ditugu gure udalak baliabederik gabe nahi. Eta interbidea ez da inoiz izango ez herritarrak zerbitzuri gabe ustea, ez da progresibitaterik gabeko zergak onartzea dirua kosta ala kosta denen praktikatik diskriminaziorik gabe lortzeko.
dirurik ez izatea eragin zuzena du gure herrietako auzokideengan. Diru gutxiago dugu ludotekak zabaltzeko, aurreskolaren garbiketarako, lan merkatura sartzeko ikastaroak antolatzeko, turismoa bultzatzeko, baliabide gutxiago ditugu gure gizarteak merezi dituen zerbitzuak emateko, eta eskuak lotuta ditugu lanpostuak sortzeko. Egoera errotik aldatu beharra ikusten dugu. Ego Euskal Herriko udaletako ordezkari garen einean, udalen finantziaziorako eredu berri baten beharra ikusten dugu. Udalen finantziazio eredu berri baten inguruko hausnarketa eta eztabaida baten beharra aldarrikatzen dugu. Eragile politiko eta sozialei irekitako eztabaida hain zuzen ere. Era berean, politika fiskal berri baten beharra ere ezinbestekoa da. Gehien dutenek, gutxien dutenen mesedetan esfortzu handiagoa egin beharko dute. Udalak, etorkizuneko Euskal Herriaren oinarria direla uste dugulako. Udaletatik, herritarren gertutasunetik eraikitako herri ereduan sinisten dugulako. Udaletatik, eta oro har instituzioetatik, bilduko hautetziak bestelako politikak egiteko etorri gara, eta horretarako eta horregatik udalen finantziazio eredu berria aldarrikatzen eta exigitzen dugu. Horixe da bilduk mai gainean jartzen duen eztabaida. Baina batzutan bakarri gaudela iruditzen zaigu, eta ez da egoera bilduren udaletarako bakarri delako txarra. Horregatik ez dugu Eudel edo Nafarrorako Udalerrien Federazioaren isiltasuna ulertzen. Zergatik daude isilik gure interesak defendatu behar dituztenak? Beraiek erantzun beharko dute, baina gure ustez egoera honetara ekarri gaituen sisteman aldaketarik nahi ez dutelako da. Horregatik ez dute ezer esaten. Berriro diogu, bilduk finantziazio aldaketa proposatzen du, eta horrek ekarpen legean aldaketak egitea eskatzen du, eta udal legea udalak kontutan hartuta egitea, eta herrialdekeriak alde batera utzita, guztion beharrei erantzuna emango dion sistema eraiki denon artean. Laburbiltzeko, udalen finantziazio arazoak hiritarrei eragiten dien kontua da, ez bilduren arazo bat. Egoerari buruzko hausnarketa eta aldaketa sakonarekin baino, ez dugu lortuko egoerari buelta ematea.